Sexu askatasuna aldarrikatzeko eguna dugu gaur, gorputza, sexualitatea eta sare afektiboak osatzeko bestelako ereduak aldarrikatzeko eguna Euskal Herrian eta mundu osoan. LGTBI komunitateak aske bizitzeko borrokan segitzen du eta ahalegin horrek ekarri du emaitzarik. Baita erreakziorik ere eta erasoen gorakada salatu dute elkarteek. Edonola ere, gizarteak gero eta sendoago erantzuten dialako erasoei eta gaurko eguna ere, horretarako borrokatzeko eguna ere bada. Hauek eta beste hainbat gaurko egunak ekainak 28 honek utzi dizkigunak, hasteko eta behin lerroburuak. Iruñean dira hain zuzen ere, Eliza Katolikoko goi kargudunak ondarearen inguruko jardunaldi batzuetan parte hartzen eta horrek ezinegona eragin du herritarrengan. Eta Iruñatik ez gara aldenduko, izan ere, udaletxean bertan, gala jantziak soilik ekitaldi instituzionaletan erabiltzera behartzen duen adierazpena onartu berritan, ikamikak bere horretan segitzen du, UPNek aurkeztutako proposamena izan da, eta hala, azeleratu egin dute, erregionalistek erlijio ekitaldien gai hau, izan ere ez da aztekoa, San Ferminetako prozesioa dela mai gainean dagoen polemika. Gasteizko Legebiltzarrean bestalde, Sara Majarena zen aske uztea eskatu dute, ia indar politiko guztiek alderdi popularra izan da, aurkako botoa eman duen bakarra izan ere, giza eskubideen batzordearen eskakizuna izan da, Sara Majarena eta haren alaba Izar, ahalik eta azkarren Donostiara ekartzea. Eta bestalde, astelehen goizean kamioia uzten ari zen, 51 urteko langilearen heriotzaren harira, gaur elkartaratzea Zornotzan, heriotza salatzeko elkartaratzea egin dute enpresa atarian, ELA, LAB, SK, Esteilas 3 eta N sindikatuek deituta. Hala eta guztiz ere, aste honetan dagoeneko 2 lan istripu larri ditugu mahai gainean, bigarren hildakoa baita, gaur goizean bertan gertatutakoa, belauntzan hil baita, gizonezkoa, traktoreak azpian harrapatuta. Langile bat hilda gaur goizean hemen belauntzan lanean ari zen traktorea irauli eta azpian harrapatuta. Goizeko 9:00 pasatxoan gertatu da istripua, larrialdi eta segurtasun zerbitzuetako profesionalak bertaratu dira eta ahalegindu dira biktima suspertzen, baina hil egin da gizonezko langilea. Arlo sozioekonomikoan segituz, Gipuzkoako batzar nagusietan Eusko Alderdi Jeltzaleko Lander Ugartemendiak esandakoak oraindik ere oihartzuna badute, ahaldu guri aurpegiratu baitio, badutela nahikoa lan euren herrian, hau da, bertatik kanpo, Euskal Herritik kanpo, diru sarrerak bermatzeko errentari buruzko eztabaidan. Eta uda garaiarekin batera lanpostuen sorrera ere bai, 3. sektorean, turismoarekin lotuta gehienak, dira horren arira, Bilboko eragin gazte prekarioen asanbladak salaketa egin du, Eusko Alderdi Jeltzaleari egotziz turismo eredua, eskuartan duten turismo ereduak gazten prekaritatea dakarrela. Eta mendialdetik albiste honik ez, izan ere Alberto Zerain eta Mariano Galban mendizaleen bila abiatutako helikopteroak itzulera egin du, baina euren berririk izan gabe, nanga par batetik beraz albiste honik ez momentuz. Eta kirol kontuetan segituz, Bilbon gaur aurkezpena, AZT
Ligarena, Bilboko 8. bandera aurkeztu baitute gaur, aurtengo ediziotik datozen 3 ediziotan gainera, Bilboko itsasadarra Ligaren hasiera puntu izango dela iragarri dute. Eta Iruñera atzera egingo dugu, izan ere San Ferminak bertan ditugun honetan, peinek euren pankartak aurkeztu dituzte, ez da ez umorerik faltako, dira, San Ferminetan zehar, zein egitarau izango duten ere jakinarazi dute. Eta ari horri tiraka, jaietan emakumeek dugun parte hartzeari buruzko gogo eta proposatu duena, nire tokian jarri erakusketak gaur bertan zabaldu dute, Iruñeko Kondestable jauregian abuztuaren 18 bitarte izango da ikusteko aukera, eta 20 artisten lanak bildu dituzte bertan. Musika kontuei helduz bestalde, Hortxata de Txufa diskoa atera berri du, Aneguria rap abeslariak, holtza gainean urteak daramatzan arren, hau da bere lehen lana, 8 abestiz osatutako rap eta ragamuffin estiloko LPA izango dena. Eta musika kontuekin segituz, Gasteiza goaz, Suicidal Tendencies talde estatuatuar ezagunaren kontzertua, izan baita Bart, Jimmy Jazz aretoan, sarrerak agortuta aspaldi, temperatura altuari aurre egin diote bertan bildutako zaletu guztiek. Saiatuaren ez dut gogoratzen. Ekainak 28 ditu eta sexu aniztasunaren eta askatasunaren aldeko aldarria ozen entzungo da gaur Euskal Herrian eta mundu osoan. LGTBI komunitateak aske bizitzeko borrokan segitzen du, eta ahalegin horrek ekarri du emaitzarik, baita erreakziorik ere bai. Eraso LGTBI foboen gorakada salatu dute elkarteek. Edonola ere, gizarteak gero eta sendoago erantzuten die erasoiei. Horren adierazle izan zen, martxoan haur transexualak erasotzen dituen Azteoir elkartearen autobusa Euskal Herrira iritsi zenean herritarrek emandako erantzuna. Gaur bertan, Lab sindikatuak salatu du, Iruñan ekimen transfoboa salatzera joan ziren hainbat militanteri isunak inposatu dizkiela gobernu delegazioak. Eta eraso guztiak ez dira LGTBI foboak. Kolektiboaren borroka merkantilizatzeko saiakera ere salatzen ari dira elkarteak azken urteotan. Bilbon adibidez, Bilbao Pride egitasmoa gogor kritikatu du Ekainak 28 koordinadorak, kolektiboaren borroka bereganatu eta kontsumora bideratutako Bilbo gay friendly bat saltzen duelakoan. Iruñan, udalak eta hiriko eragilek kontzentrazioa egin dute gaur eguerdian. Udalak bat egiten du LGTBI arrotasunaren nazioarteko egunaren ospakizunarekin. Lan egiteko konpromisoa hartzen du erakunde eredugarria bihurtze aldera, hala eskubide berdintasunaren aldeko borrokan, nola sexu orientazioa edo genero identitatea direla medio gerta daitezkeen bazterkeria ororen kontrakoan. Jendeak ere adibidez, beraien lantokietan egun hau kontutan hartzea edo olako ekimen berriak ere ari direla egiten edo gu bakarrik kolektiboak bezala, baizik eta hartzen du beste dimentsio bat. Mobilizazio nagusiak arratsaldean izango dira. Iruñan 7etan, Bilbo eta Donostian 7:30 eta Gasteizen 8etan. Baionan larunbatean egingo dute manifestazioa. Hetero arauarekiko disidentzia aldarrikatuko dute. Gorputza, sexualitatea eta sare afektiboak osatzeko bestelako ereduak, askeagoak. Badago zer borrokatu eta gaur ere horretarako eguna da. Egun hauetan hainbat apez, hartzapezpiku eta Elizako goi kargudun dira Iruñean, Elizaren ondare kulturalaren jardunaldien baitan. Horren arira, arratsalde honetarako 4:00 gutxiaterako elkarretaratzea deitu du Nafarroako ondariaren defentsarako plataformak, bertzeren artean salatzeko ondare horien zati handi bat herritarrena dela.
Elizako hainbat goi kargudun Iruñean dira egunotan bertako ondariaren inguruan egindako jardunaldiak antolatu baitituzte. Nafarroako ondariaren defentsarako plataformak elkarretaratzea eginen du Elizaren immatrikulazioak salatzeko. Orain 9 urte ezustean Nafarroan hasi zen Elizaren immatrikulazioen gaia azaleratzen. Eliza Nafarren ondasunak beren izenean jartzen ari zela ikusita, horren kontrako plataforma bat sortu zuten. Babesgabetasuna da plataformaren izenean gertatzen ari dena, herri txikiek ez dute dirurik eta aldiz parrokia bat immatrikulatzea 30 euro kosta zaio Elizari. Elkarretaratzea gaur arratsaldean eginen dute Iruñako udaletxe plazan eta bertan Elizak hartutako ondare hori herritarrei bueltatzea eskatuko dute. 2015ko batasunaren pribilegioaren eguneko prozesioan Arantzadiko zinegotzi Armando Cuenca Spidermanen kamiseta bat jantzirik zuela ageri ondoren, urtero ateratzen du UPN alderdiak Sanferminetako ekitaldi erlijiosoen gaia. Cuencak ez zuen udalbatzak ekitaldi horietan daraman jantzia eraman nahi izan eta zeresan handia eman zuen gertakariak, hainbeste udal protokolo berria onartu zuela udalak. Astelenean maigaineratu zuten azkenaldi zafera erregionalistek Iruñeko udaleko presidentetza batzordean. Iaz, geroa bai, eta EH Bilduko hainbat udal ordezkari ez ziren uztailaren 7ko San Fermin prozesioaren ondorengo mezara joan, eta horrekiko desadostasuna agertu du adierazpen baten bidez UPNek. Gala jantziekin amaiketako hartzea errespetu faltatzat jo du taldeak, horregatik jantzi horiek soilik ekitaldi instituzionaletan erabiltzea proposatu du. Arantzadi eta Ezkerraren babesarekin eta UPNren abstentzioarekin aurrera atera da iniziatiba. Honen bestez, udal protokoloaren erregelamendua jarraituz, honako ekitaldietan, baino ezingo dute gala jantzia erabili. San Lorenzo elizan egiten den meza ez da prozesioaren parte eta ez da ekitaldi instituzionalen artean agertzen. Ikusteko dago beraz, ekitaldi instituzionala ez den prozesioaren ondorengo mezara nola agertzen diren jantzita bertaratzea erabakitzen duten udal ordezkariak. Urtearen erdialdera heltzear gaudela, 32 dira jada Hego Euskal Herrian lanean edo honen ondorioz hildako langileak. Astelenean, Zornotzako Transportes Agirre garraio enpresako langilea musikan deskarga lanetan ari zela ondoezik sentitu eta bertan hil zen. Lan heriotza salatzeko gaur elkarretaratzea egin dute Zornotzan ELA, LAB, SK, Steilas, Hiru eta N sindikatuek deituta. Gaur, goizeko 9 aldera, beste langile bat hilda lanean ari zela. Gipuzkoako Ibarra herrian gertatu da ezbeharra, Belauntzako Gure Txokoa poligonoan. Segurtasun sailak adierazi duenaren arabera, gizonezkoa lanean ari zen traktorea gainera erori zaionean. Langilea ibilgailuaren azpian harrapatuta geratu da eta larrialdi zerbitzuak heldu direnerako hilda aurkitu dute. Langile bat hilda gaur goizean hemen Belauntzan lanean ari zen traktorea irauli eta azpian harrapatuta. Goizeko 9 pasatxoan gertatu da istripua, larrialdi eta segurtasun zerbitzuetako profesionalak bertaratu dira eta ahalegindu dira biktima suspertzen, baina hil egin da gizonezko langilea. Zalaparta ere egiten duen gaia da, diru sarrerak bermatzeko errentarena zalantzarik gabe. Zenbaitek errenta horri buruzko eztabaidan naziotasun agiriak banatzen aritzea ere leporatu die jeltzaleei. Izan ere diru sarrerak bermatzeko errentari buruzko eztabaida izan dute, Gipuzkoako batzar nagusietan ahal dugu batzarkide taldeko Juan Luis Iturriak aurkeztuta, errenta eskuratzeko baldintzen erreformaren arira. Eztabaidaren une batean EAJko batzarkide Lander Ugartemendia ahal duguko kidei mintzatu zaie eta esan haien herrialdean badutela nahiko lan. Eztabaida etengabe batzar nagusietara eraman ordez, dagokien lekuan planteatu beharko luketela. Y os diría una cosa, en vuestro país bastante trabajo tenéis y estáis trayendo aquí un debate una y otra vez, pero allí donde tenéis que plantear las cosas no las planteáis. Euskal Herria Bilduri ere hitz egin dio, Ugartemendiak haien kasuan gutxienez euskaldunak direla aitortu die. Eta zuek gutxienez hemengoak zeate, euskaldunak zeate, baina eske besteek
jun daitezela gainontzeko komunitate autonomoetara abertze egiten duten. Hurrengo puntuan Ugarte Mendiak barkamena eskatu du, argitu duenez, esan nahi omen zuen, alduguk Espainiako estatu osoan duela zabalkundea. Lehenik eta behin Podemoseko kidei barkamen humil bat, cuando me refería a lo de vuestro país es porque Podemos es un partido, una coalición de ámbito estatal. Entonces, partiendo de esa base, Bat lagunek turismo esplotatzailearen aurkako mobilizazioa egin dute Bilbon. Eragin Bilbo gazte prekarioen asanbladak deituta turistas jantzi eta hiriko gune esanguratsuenetatik ira turistiko bat egin dute. Mobilizazio parodia honen bitartez, EAJak eta Confebaskek sustatzen duten turismo eredua gazten lan prekarioan oinarritzen dela salatu dute. Bilbo a partir de ahora es gay friendly, es home friendly, sobre todo es money friendly, es lo que vamos. Udarekin batera, enplegu prekarioak esponentzialki hasten direla azaldu dute eta administrazioi egotzi diete turismo eredu horren aurrean harro agertzea. Honetan, urteak dira udaletxeak neoliberalismoari eta lehia basatiari ateak zabaldu zizkiola. Inbasio honek herritarren pobretzea eta gutxi batzuen aberastasunaren handitzea ekarri du, ezberdintasun basatiak aztaleratuz. Etxe hutsak, baldintza txarreko lanpostuak, hiriko auzoen arteko ezberdintasun sozialak, guzti honen errudunak badakigu zeintzuk diren. Udaletxeak bultzatuta baimendu duen eredu ekonomiko honetan, enpresa handiek eta multinazionalek negozio borobila egin dute. Orain gutxi, Ernai Gazte Antolakundeko kideek ere antzeko mobilizazioa egin zuten Bilbon eta Donostiako aste nagusian manifestaziorako deia luzatu dute. Azken asteotan Bilboko itsasadarraren uraren kalitatearen inguruan sortu den eztabaidaren harira, Juan Maria Aburto alkateak azaldu du udaletxeak bere gain hartuko dituela uraren analitika egitearen ardura datozen egunotan, nahiz eta eskumenik ez izan. Guzti hau Eusko Jaurlaritzaren osasun sailaren bitartez egingo litzateke. Uraren analisiak egingo ditugula eta gure lehentasuna da gure itsasadarrean, gure Bilboko itsasadarrean bizigaz jarraitzea. Eta horrezetarako landuko dugu baita ere, erakunde guztiekin zeintzuk diren bakoitzaren eskumenak protokolo bat martxan jartzeko berriro gure itsasadarrean aukera guztiak edukitzeko. Udalak, behin eta berriz esan duen moduan, itsasadarra bainu eremu ez dela berretsi du. Que la ría no es una zona de baño, como puede ser una playa o una piscina. Por eso, no hay servicios como socorristas, duchas, etc. La ría no es una zona de baño. Gaineratu du hartuko den lagina udaletxe inguruan hasi eta itsas museoaren bitarteko horretan izango dela. En ese tramo existen actividades que obviamente queremos preservar y potenciar. Gero eta gertuago somatzen dira Sanferminak Iruñean, gaur aurkeztu dituzte pankartak Iruñeko peinek eta bestalde larunbateko eta hemendik aurrerako ekintzak aurkeztu dituzte. Ohi bezala aldarrikapenez Josiriko irudi eta esaldiak marraztu dituzte pankartetan, bai eta pertsona ezagunak ere. Ohitura den bezala gure hiri edo lurraldeko egunerokotasuna modu umeroetxo batez azaltzen dugu gure oihaletan. Aurten isladatzen diren gaien artean hauek ditugu. Eraso sexistak, euskararen ofizialtasuna eta zonalde euskaldunaren edapena, Altsasuko istilu eta txilotuak, trampek eta harresiak altxatzea, Kuenka zinegotzia eta bidegorria, etaren desarmatzea, desauzioak, korrika, autobus, homo eta transfoboa eta osasuna. Eta pertsonai ezagunen artean, besteak beste, Asiron, Kuenka, Beltran, Esparza, Rajoy eta Trump politikariak ditugu, eta gero ezagunakoak edo hurbilagoak egiten zaizkigunak, Erraldoi Konpartsa eta Txantreako Txeukona auzokidea ere baditugu gure marrazkietan. 16 peina dira guztira eta larunbat honetan aterako dira lehenbiziko kalera peinen egunean zehazki. Zezen plazan Grand Prix bat eginen dute.
Bestalde, eguerdian Txupin Etxepare saria banatuko diete peinetako kide izandako lehen emakumeei. Frankistek erailtzuten errepublikar bat izan zen Txupin Etxepare eta harekin eman zioten hasiera Sanferminetako txupinazoa jaurtitzearen tradizioari. Festen egunetan ere, eguneroko kalejirez gain, uztailaren 8an, German Rodríguez omenduko dute Zezen plazan. Lan egiten jarraitzen dugu San Fermin 78 gogoan plataformarekin. Orduan, jarraitzen dugu urte hartako biktimentzako justiziagia eta reparazioa aldarrikatuaz. Orduan, ohikoa den bezala, Zezen plazan gure txarangek ez dute musikari joko lehenengo zezena hil arte, eta zezenketaren ondoren txarangek jo gabe abiatuko gara Germanen monolitoraino eta bertan omenaldi txiki bat egingo diogu. Azken egunean, festei Gaztelu plazan agurra emanen dien suziria nork botako duen ere aipatu dute. Eltxarko eta Doniban epeinetako ordezkariak izanen dira, 40 urte bete baitituzte aurten. Hogei artista, 37 obra, argazkiak, instalazioak, bideoak eta margolanak. Nire tokian jarri, neskek ongi pasatzen dutenean erakusketa zabaldu dute gaur Iruñeko Kondestable Jauregiko erakusketa aretoan. Festa giroan, emakumezkoek duten parte hartzearen inguruko hausnarketa proposatzen du espazioak. Horretarako, estereotipo tradizionaletik aldentzen diren, eremu pribatu zein publikoko irudiak, zalantzan jarri eta eztabaidarako ikusgai eskaini dituzte. Jai sentimenduaren azaleratzea, festaren inguruko gogoeta, janzkerak, sexualitatea, aktivismoaren aldarrikapena, ohituren haustea, dibertsioa, gorputzak, emakumetasuna, abuztuaren 18 arte, nire tokian jarri, neskek ongi pasatzen dutenean, Kondestable Jauregian. Tu voyais la chose autrement car quand je t'en ai parlé t'as couru aussitôt au troquet d'à côté pour revenir une heure après complètement chirée, plus bonne car elle est de coucher apparemment dans ce monde manque de communication. Hortxata freskoa dakarra neguriak uda honetarako. Horrela du izena rap abeslariaren bakarkako lehen lanak, Hortxata de Txufa. Udan geratu gabe ibiliko da Japonian kontzertuz kontzertu. Prozesua izan da nahiko interesgarria batez ere, beti grabatzeko prozesua oso esatzegina egin zaidalako eta oso arrotza. Orduan, batean diskateratzea izan da gehiago, lagun batek deitzen zidalako, eta zaten zelako, ane, abestu idazu dindirindan andanen, abestu idazu ezak ezer, oso gugun txarra daukat. Orden, saioa jarri nintzako, esan nuen, saioa dakizu zer, egingo diska hau eta zuregatik edo negatik grabatuko dut. Eta orduan, hori uste dut lortu dudala, lortu dugula en plan diskarekin, egun umoretzarren zeuzenean edo egun txar bat daukasunean, kotxean CD-a sartu eta 15 minututan, tonito desberdinan jarri zaizu gorputza. Diskoko lehen singelaren izenak dioen bezala, aneguria irrikitan dago kantak jarraitzaileekin elkar banatzeko. Hurbiltasuna eta sentsazioak eragitea horiek dira bere nahiak. Hori beste egunean nengoelako parranda batean eta neska batek esaziareko, ni badakizun nor zaren, badakizun ni garbitzaia naz. Eta zure irrikitan abesti entzuten doanean irratian goizeko 6 da bakarra motxoa pasatzen laguntzen dazten. Eta niri hori superpolita. Zure abesti irritan motxoa pasatzeko egokiena da eta ni, ai, que guai! Udan ere zara geldituko, Japonian zoaz asteburu honetan bertan. Bai, abentura bat bilatu dut eta uda osoanoa kanpora. Eta, printzipioz... Eta zelatan Japonia da? Zelan bururatu zitezun, bertara joatea? Inoiz ez nazelako hasien egon. Eta erabekin egon, joan behar banaz horra pikoak erratzea, txapela buruan eta ez dakit musika ikera, nora joango naz, gehien, impactu gehien edo, ez dakit, aberastasun gehien lortuko dan tokita. Eta zen nuen, Japoniara, irrikitana, niri zerdilikitza zalean, zure teina dut onolean, irrikitana.